Bale, nire ez dira inbeste, osea, tal hau ez da zentratuko inbeste liburuen gomendioetan. Ostras. Baizik eta, bai, liburuarik ez ere ikusi adu, noski? Beti. Baina da, irakurtzeari utzi badiozu, ah. Por lo que sea, imagina, ba... Ez dezulako denborarik, hori uste dezu. Hori da. Edo, bueno, iturak aldatu zaizkizulako, edo, bueno, dena delakoa, baea, nola berrartu berriro ere, bueno, ba, ohitura hori, bai. Zaletasun hori, bai. Eta orduan pues emango ditugu gomendio batzuk. Venga, vale, itxoin, pixkat kliente potentziala zabaltzeko, balio du ere bai irakurtzeko iturarik ez daukanarentzat? Hori da, lehenengo puntua. Vale. Lehenengo puntua, vale. Vale. Identifikatu zergaitik ez dezun irakurtzen. Neri pasa zait, eh? Orduan, izan daiteke zalea zinelako eta irakurtzeari utzi diozu, dela esan dugun bezala denbora faltagaitik, ohituren aldaketagaitik, mugikorrari denbora gehiago eskaintzen diozulako, bai. Edo zaletasuna inoiz ez zaizulako jaio. Edo agian bazenun, baina justo hiru libururei eman diezu aukeratan hirurek dezepzioa sortu dute zuan. Hori da. Orduan, irakurtzen hasi nahi baduzu, lehenago identifikatu behar da zergaitik gaur egun edo zaude momentu hortan etzera ari irakurtzen. Eta orduan bigarren pausua egin behar. Zertarako irakurri nahi duzu? Ahí va. Ez que da garrantzitza. Vale. Nik nahi atirakurri... Ikasteko, entretenitzeko... Entretenitzeko... Deskonektatzeko... Mugikorrari denbora gutxiago eskaini nahi dio dalako... O ditualako ordu hilak... Bai, bidaiak, pixka tamenoago egiteko... Nia hasi nahi zorain, egunero lanera joten nintzen, bueno, joten naiz autobusea. Eta konturatu nintzen autobusean gindoazen non neuneko laro goita marra mobiarekin goazela. Ta, impactatzen du irudi horrek. Bai. Tardun esan un, maiaren autokritika zu ere zoaz, denbora guztian. Orduan, ja, ez ez ateratzen mobila autobusan zehuten ez irakurtzen. Adibidez. Denbora guztian, eta bidaia askoz azkarrago pasatzen da. Eta gainera, probetxo ateratzen dira zu. Zer, bai. Errilisa pasatzen da, oso ondo, eta porta. Ta ikusten dezula hola, ez da honen bat, justu momentuan ez dezula horik hitz egiteko zedia goitzeko zaztia. Mm. Bai, aliburuarek ez daude hola, Eta mundu guztiak etxetuko, ala zexala da. Hori da. Dago irakurtzen. Ez, ke borde dago mobilarekin eta ez du sikera gora begiratu ni saludatzeko. Hori da. Zute nik, xa ez dutela dozen liburu eramaten autobusera, zesaten dut, ikusten dute zein aizen irakurtzen. Ah, vale. Haike mantener hemen estatus bat. Ah, vale. Ez dut Doraemon eramango. Fuera, osea, ez, arrazi duzu, ze nik askotan egin izan dut liburua normal tolestu ordez, Buelta erdia eman portada ez ikusteko. Nik ben, bai sentitu nun, nire parean zijoan, autobusean nire parean zijoan neskak, nahi zela zerbait komentatu irakurtzen ari nintzen liburuari buruz, ze juntzen denbora guztian, behiratzen liburua, gero ni, gero liburua, gero ni. Osea, usaintzen nun. Osea, kasi galetu nion, irakurri ez du. Ba, ze pena, ze pena, ze igual, esan martizu zerbait superinteresgarria autoreari buruz edo liburuari buruz, eta galdu da. Aurrekoan irakurri nuen poema bat Virginia Woolfena gero erakutsiko izuet, que maravilla. De amor, maravilla. Ondo dago Virginia Woolf, baina ziren parrafoak igurri adekoak. Yeah. Ez zeuden parrafoak. Ez zeuden parrafoak, horrek horrean. Aizu, gauza, tesean esaten dute, amar lerro baina gehiagoko parrafoak ez direla... Onartu. Ez dira onartu. Eskertzen da. Bai. Nik... Baina literaturan jendeak egiten duna eguna, eh? Ba. Maximo jarriko nintuzke bost lerro parrafoko, eh? Baina gero hori da, txar, pinturan eta itotu bezala, bale, eta argazki laritzen ebait, arau batzu daude, baina gero zu kostiente kalditu zu puskatu arau horiek, ja. Eragiteko emozioren bat edo, ni horren alde nago. Karretea super sakona, eh, Mike? Bai. Osea, iruko legea eta no seke, puskatzen dut. Oso ondo iruditzen zait. Bale. Baina kostinteki puskatzen dut. Vale. Bueno, orduan, liburu zaletasuna berreskuratu nahi baldin baduzu, beste tip oso garrantzitsua da, konfort zonara itzultzea. Vale. Edo hortik astea. Oh, izan daitekeela, behin gustatu zitzaizun liburu hori, ba, voltatu liburu hortara. Vale. Edo, liburu horren autoreak beste zerbait irakurri badu, ba, joe, ba, hasi hortik. Zein da zuen konfort zona? Nik serietan hau garbidet, baina ja nobelekin... Nobelekin, pues, Agatha Christie-ren bat, hola? Nik. Nobela beltza errexitaren bat? Nik esako nuke, Agatha Christie edo Woody House. Bai, humore absurdoa. Humore absurdoa. Bai. Beste
zerbait okurritu zaitena da, posible dituzula trilogiak irakurri edo sagak. Nire zona konforta da Jara. Ez Jara berriro irakurriko nukelako, ze igual, bueno, instituto baten girotzen da, igual ja batzuk ez gaude institutan, baina egia da nik adibidez, telebistan tabla, institutuan girotzen diren teleseak ikusten jarraitzen dut. Nik ere, eta jarraituko dut beti. Jara daukan ona da, liburua baino gehiago dela, Jara asko daude. Bai. Eta orain Jara lau dago. Zena, Jara batekin hasten zera, erresa, harina, eta dituzuk lau Jara. Ditxe, ezakizara etiketebek ez dunatera Jara, osea ez ditu yeah. Liburu honen baimenak erosi. Ah. Zeda instituto batean, dira pertsonaia... Ja, telesaia egiteko diozu. Iruditzen zait, dauden telesaiak baina, eguan man bitxuago badela. Bueno, bai. Bueno. Bueno, ete be, urrengo gomendioa. Bai. Da, jo, ba, adibidez balin batzera friki bat, gai batekin zaudela hor, jota fuego eta ikustituzula, pues TikTok pilo bat gai horri buruz, YouTubeen bideo pilo bat, Instagramen ere kontsumitzen dezula, gai bat zehatz batekin, hartu gai horren liburuak. Ze ziur bideoa egiten duen horrek edo liburu atera duela, edo bere ideiak liburu batzuetan oinarrituta daudela, orduan, bai. Bueno, hau da, irakurtzea ez da bakarrik novela, ez du zertan engantxatu, badago ere novela divulgatiboa, eta, osa novela, badaude liburu divulgatiboak, eta oso interesgarria dira, eta baina badaukazue fijazio bat, eta ez dakit, gain zehatz batekin, edo adibidez, mugimendu sozial batzuekin interesatuta baina bazaude, edo, magun, jo, kese, feminismoaren korronte, pum! Bai, hori aurrekoan Mikelek ere, ez? Nik sormenari buruzko liburu pilo bat. Hori, hori da, adibidez. Edo telesaia gustatzen zaizkizula pelikula, ba, hoien atzean ezkutatzen den hori kontatzen duten baita. Liburu pilo bat daude. Bai, bai. Nik uste mundu guztiak dula gai batekiko fijazioa eta kontsumitzen dula gian gai hori beste bide batzutatik, ba hori ere irakurri dezake. Bale. Gero bestea da, beste gomendio bat edo beste tip bat, abertzik bitzen zaizuen eta ea noriz baita egin dezuen, da liburutegira jun, liburu denda batera jun, eta ba, bertan salduena, irakurriena. Ados egon naiteke. Ez bada morbo. Arturo Pérez. Ah, ez. Ah, bale. Bai. Arturo ez. Pérez Reverte. Ez bada Pérez Reverte. Ez bada Pérez Reverte. Edo Premio Planeta duen liburu bat. Ja, ja. Edo morboagatik, edo polemikagatik, bolo-bolo da bien. Rollo, bai. Patria. Príncipe Harryren biografia. Bai. Baina, hau da, izen edo izen buruietatik berago. Bai. Uste madezue, liburu bat, apal batean, beste batzuk, baina hobeto posizionatuta dagoela, xe bada ere, horrek esan nahi du, bagian gehiago, edo bestela, liburu dendakoari, edo liburu tegikoari galdetzea. Nik badakizu ez zer egin duen, ChatGPT. Ah! Esan nion, behira, gustatzen zaizkit, Christopher Nolanen pelikulak. Bale, hola pixka denborarekin jolasten eta ze liburu gomendatzen izkiazu. Eta esmatu zen. Hiru gomendatu izkian. Eta hirurak ondo. Bi irakurren inutun eta osa, ez ziren nahi liburu guztokenak izan, baina, bueno, vale. Baina utziteke nortik, ha? Bale, ba, begira, ba, beste erramienta bat dago. Bale. Eta gero bestela, egin dezakezuen nik egin una. Eta da, jo, ba, pasta egiten dezunean nola jartzen du 4 minutos eta fiatu behar da. Bai. Ba, nik erosin un liburu hau, ze liburu honen karatulan jartzezun zela Britaniako intriga novelagileek aukeratu zuten Britaniar intriga novelagile onena, den saria. Ua! Tardun esan un, bale, tu. Bai. Erosi, berda, bai. Bai. Izen burua. La hija del tiempo. Ta irakurri duzu? Ai! Baina, hortara da du? Que suerte! De ondo! Bai? Kriston suertea da. Hori da, nator. Osa, ateratzen dintzure horrengo proiektua. Hori da, hau, liburu hau irakurtza. Hori, hartuzak etxe. Noski. Begira, Amaia, esan du dizut dela zure gustuak ezagututa. Bai, nik uste gehienak, badakit liburu hau izugarri gustatuko zaitela, baina ez dakit zenetik, oraindik ez naiz irakurtzera animatu. Eta noizti daukazu? Ba, izango dira, ja, bost urte. Pandemia guzti. Bost urte! Ostras! Eta pandemia pasazan. Ani nahi zemen animatzen. Ni ari nahi zanimoak ematen, ni bezalako pertsonak vale. Daudela badakitelako. Vale. Zuki ikusiko zu bideo hau? Neretzako. Zuretzako. Vale.